Kaixo lagunak. Zer moduz? Seguro gaur primeran ibilizaretela. Eta orain nekatuta zaudetela. Ipuntxo bat irakurriko dizuet lotaratu baino lehen. Bai? Nola dastatu ilargia. aspaldi sebiltzan abereak, iargia nola dastatuko zuten pentsatzen, geza ote zen, edo gazia, zerura begira geratzen ziren. Alako batean, dortoka txikia, mendigoren ere egozen, tipitapa, tipitapa, antik, Iargira iritsi alizateko. gainartatik ilargi aurbilago zegoen, baina hala ere, dortokak ezin izan zuen ukitu, eta elefanteari dei egin zion. Elefante, nire bizkar gainera igota, ilargira iritsiko gara. Ilargiak pentsatu zuen jolasean ari zirela, eta elefantea hurbiltzen ari zela atzeratu egin zen apurtxo bat. Elefanteak ezin izan zuenez ilargi aukitu, jirafari deitu zion. Jirafa, nire bizkar gainera igota, ilargira iritsiko gara. Baina jirafa ikusitakoan, ilargia goratu egin zen apurtxo bat. Eta jirafak lepoa luzatu luzatu bazuen ere, ezin izan zuen ilargia ukitu eta zebrari deitu zion. Zebra, nire gainera igota, ilargitik kurbiago egongo gara. Ilargiari gustatu egin zitzaion jolasura eta berriro goratu zen urruntsiago. Zebrak asko eta asko saiatu zen, baina ezin izan zuen ilargi aukitu eta leoiari deitu zion. Leoia, nire bizkar gainera igota, iritsiko gara. Eta ilargiak leoia ikusi zuenean urrundu egin zen ostera. Oraingoan ere ezin izan zuten ukitu eta zeriari dei egin zion. Azeri, nire bizkar gainera igota, iritsiko gara. Oso gutxi falta zen iargira iri, iristeko, baina iargiak goraka egin zuen berriro eta azeriak tximinoari dei egin zion. Nire bizkar gainera igota, orain bai lortuko dugula. Iargiak tximinoa ikusi orduko, gorago egin zuen tximinoak hartzen zion usaina, baina aukitukitu eta xagu txikiari dei egin zion. Xagutxo, igo bizkar gainera, ikusiko duzu nola iristen garen. Iargiak onela egin zuen bere kolkorako. Alakoa bere txikiak ezingo nahu harrapatu. Eta beraz, jola hartaz, aspertu xamarra zebilen ez, ba, zegoen lekuan gelditu zen. Orduan, xagua, dortokaren gainean igo zen, elefantearen gainean, jirafaren gainean, zebraren gainean, leoiaren gainean, azeriaren gainean, tximinoaren gainean, eta... Agin kara batean, ilargiari zati bat hartu zion. dastatu zuen atxe dian, eta gero, mokadu bana eman zien tximinoari, azeriari, lehoiari, zebrari, jirafari, elefanteari, eta dortu katxikiari ere. Eta hiargia daztatzean, denek daztatu izan zuten, nork, bere gustoko zuen uraxe. Eta aguarretan denek elkarrekin egin zuten lo. Gozo, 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 gozo. Ondoloin lagunak. Ondoloin